gerrak ondatzen gaitu, bosgarren urtian higaz jarri kan Carlos, Madrilko bidian bultza zuten atzera. Gerra bere oinian. Agintari honenak preso daduzkate euskalduna izatian, du bakoitzak kalte Tejero ta Maroto, guztien alkate zer gizon hoietatik espera gentzake. Carlos agertu ezkero provintzia hauetan beti bizi gera den, neketa penetan naizken dugunan, behin ere ez erreman.